Orduan ematen du. Ba gaudela zuzenean. Konfabatuko dut, entzuten zaidala eta bar. Karratu nahi badu, klaro. Orduan ematen du. Ba gaudela zuzenean. Vale, primeran ba. Hau, bueno, mentxe bertan utxe dut hor, komentarioen ondoan. Hau hemendik, kontrolatzeko. Eta, ba, bueno, kaixo lagunok hemen gaude bueltan, orain honetan Software Inkekin, gaurko zuzeneko honetan. Joku hau indi bat da, alfan dagoena be, eta helburua da game deftikon bezala pizkat, baina pizka bat buelta ematen dio, joko game deftikoneri, eta sortu behar duzu zure software enpresa, bale? Oso horik, eriakinak, eta bar. Orduan, erakutsiko dizuet pizkat nola doan. Steamen 12 euro inguru dabil alfa zonaldean, ez banabil txarto, gutxi gora bera. Eta, bueno, ez dago txarto, baina 12 euro, behar bada pizkat garestin, baina bideo hartzen ari du. Orduan, jarriko dizuet bigarren escena. A ber hemen, itxen ez ezin da gazteleraz, bai hombre. Vale, ondo ikusten da, eta basiko gara New Gameekin. Zildu. Vale, hemen ikusten duzuenez, hau da pizkat pertsonaia sortzeko, gure pertsonaia esango dena sortzeko menua. Bueno, hemen ematen dizu hau ezberdinak ez, baina bueno, Anonymous, oza, izena, mutila doneska, kolorea, bueno, menu simpletxo bat. Zura espezializazioa, ba hori, menu simpletxo bat. Bale, ez da beste... Ezin dugu, bai, hau bai... Dispermot, behitu. Bale, jarriko ditugu beto 8 egun hilabetero. Piskal simpleago izateko eta piskal diru gehiago. Ez, 9.000 ondo dago. Eta emango diogu Start Game. Nik usten duzuela, da pizkat. Hau da menu pizkat simpletxo bat, behiratzeko, zure pertsonia egiteko. Hau, never, hemen dago simulazio, marketing simulazio. Itxoen, ego da izango dabe soinua pizkat jeitzi barkatu. Eurotan jarri dezakegu menuan, libretan, bueno, moneta ezberdinetan. Ama, barkatu. Grafikoak aldatu. Audioa, jarrengo dena da musika. Pizkat jeitzi. Eta... Zua, joe! Eta hau pizka bat. Gehiak, ba, bueno, aldatzeko tutoriala ezberdinak. En fin, pizka bat, nahiko ondo dabil, baina, bueno. Orduan, hemen deko gure lurra, bale? Hemen ditugu menu, ikusten ditugu menu ezberdinak, joan gara ikusten gero pizkandaka menuak zer diren, bale? Eta bar, momentuz, egin behar dugun lehenengo gauza da, gure lehenengo eraikina eraiki. Orduan, egin diogu honeri, giltz ingeles honeri, zilik egon, eta hemen desplegatzen zaigu eraikineko menu hau, hemen ditugu gauza ezberdinak, bale? Ateak, lehioak, igogailuak, bai, gero igogailuak egin indezakegulako, nola zan, igotzeko eta jisteko behitu. Erekin, igo ditzakegu solairuak, eta gara ez dakitua zan, C, ba ez, eta kuarekin solairuak jeitzi,
egin dezakegu adibidez, subterraneo, bale? Baina momentuz ez. Orduan, hasiko gara egiten, gure, hau, hemen ikusten duzu nola saltzen duen nola egin behar duguna da hautatu eta karratua sortu, adibidez egingo duguna izango da igual bizkata handiago garazteik aterako zaigu, epa vale, orduan nire gustatuko litzaidake egitea nola baitean pasillotxo bat. A ber. Nola egiten dugun. Haina asko gastatu gabe. Momentuz. Egin dugu hau. Hemen pasilloa. Holan. Hor arte. Holan nahi dut egin, holan aldeetan ingo ditut gauza ezberdinak. Orduan, ate normal bat hemen, eta atetxo bat hemen. Ondo. Orain, leio bat jarriko dugu hemendik, eta beste bat hemendik, adibidez. Polita. Baina esango zen, baina horrekin ezin dugu gure enpresa hasi, ez. Orduan, zer egingo diogu orain, enpresazteko joango gara ona, furniz esaten duen tokira, eta hemen ditu gauza ezberdinak, ordenagailu ezberdinak, argi pizkat jarriko dugu, holan, argi pizkatxo bat gehiago, holantxe, eta hor, eta hemen argi bat, hemen argi bi, iru, eta lau. Eta igual horrein asko irudiko zeizo, baina eske egin nahi duana da hemen argi bakoitzeko langile bat jarri. Hemen, eta hemen. Aurkerak ikusiko duzuen ez peitu. Bakarrik errotatu egiten dute. Osea, super polito. Hor. Eta hor. Orain, badekogu basikoa ez, eta esango du, baina lan egiteko ordenagailu bat behar dugu. Bale? Ordenagailua eta kasu honetan ikusten zuen nola gezia ordenagailura beratzen, osea, aurkera beratzen dut, baina hemen adibidez ez, orduan zer egin behar dugu, hartu, klikatu eta biratu, mugitu zagua, nahi dugun interesatzen zaigun aldera. Eta horretxe bertan, diru gabe geratu naiz. Orduan, ez dugu dirurik. Zer egin behar dugu? Kreditu bat eskatu kasu honetan. Joango gara loantz, eta eskatuko dugu kreditotxu bat. Adibidez, 6.000 pizka bat basiko. Eta maituko dugu egiten hau. Eta lehen esango, bale, beratuko dugu, a ber, hau, gela. Mendik usten duzuen nola dagoen menu honetan nola dagoen ikonotxo ezberdinak. Kasu honetan abidez hau da, argia, dagoen argia, laureun lux, primeran, dagoen ingurunek desiberio soinua, temperatura eta ingurune environmental ingurunea edo, ez? Esan dezakegu. Nola aldatu dezakegu usteo, badibidez luxak, leioak jarriz, argia jarriz, ingurunea, badibidez, landarea jarriz, kuadroa jarriz, ordulario bat jarriko dugu. Hortiko dugu adibidez hementxe, landaretxo, epa. Ez nago uste. Zagatik. Mai gaineko, bale, landarea da, bale, zebez. Hartuko dugu hau, eta adibidez jarriko dugu hemen hau. Eta igo da pizkatxo bat, jarriko dugu hemen kuadrotxo hau.
adibidez. Handaure handiagotxo bat. Ego da pizkat gehiago, 92. Behar bada igual beste lehiotxo bat jarriz be, hobeto. Ez hemen. Zer gehiago, temperatura egokitu behar da, haiek behar duten, gure langileak behar duten, horretarako, berogailuak, eta, hau. Eta desibelioak momentuz ezebez. Orduan, honekin gutxi gora bera ja, hasi gaitezke lanean, bale? Orduan, hemen dekogu langile mota ezberdinak, eta hemen nahi nuena izan zen ez joda bilatzeko abeitu hemen kontrolatu detxakegu, bale? Langileak taldetan banatu aldira, bale? Orduan, kasu honetan dekogu talde bat, momentuz batekin, eta sortziak heltzen direla, eta 16etan joaten direla. Ingo dena izango da, bederatzeetan arribatzea eta 5etan joatea. Bale? Orduan, hemen bere taldeak gehitu ditzakegu, eta abar. Orduan, hau itxeko dugu, eta playa emango diogu, goizeko 10 dira, eta horian. Igual behar arte ez da toria. Sortxeak, hor dator lanera. Orain, zer behar dugu? Kontratu bat diru irabazteko, noski, ez? Oda, kontratu gabe, diru gabe, hau ezin da horrela joan. Orain ketatxok egin behar ditugulako, eta orduan, hartuko dugu kontratu work, hemen, eta hemen ditugu kontratu ezberdinak, bale? Kasu honetan jarriko diot, hau, hilabetetan, bale? Ez lehezago ikusteko, eta hemen ditu kontratu ezberdinak, adibidez. Klikatuko dugu honetan, eta ikusten dugu enpresa, taldea, hemen, ez? Zer behar den, limitea, denboran, nola esan, ze habilitate edo eskatzen duen, amaiera nolako izan behar den. Bara, dibidez hau igolastiko peskatzaia da, guz, eskatzea. Guztia daude hor, kauen. Eta dibidez hau mediokre da. Eta hobe mediokre, igual hartuko dugu hau, mediokrea dela, azteko. Never. Zenbat, hemen ere langileak bat. Hartu dugu, bueno. Eta ikusten duzuenez, hemen ja hartzen zaigu lana, ez? Orduan, hemen joan behar dira barra, menatatzen da barra bat, eta joan behar da barra hori betetzen. Pizkat, emango dugu aurrera, zuek ikusteko. Eta ikusten duzuen alpizenak biztendaka barra hori betetzen doa, bale? Eta onaldu arte, gero eman behar zaio develop, eta berriz ere mugituko da, eta beste nun baitera, eta hori bete arte, gauza berbera. Adibide, bale? Ondun, hau, eskata horrela. Igual, eroarena egin dut, eta ez nuen hartu behar, baina eske besteak. Nie. Bueno, saiatuko gara egiten. Ea zer lortzen dugun. Eta ordua, 5,9 egun batetan bakarrik. Gutxiri ditzen zait. Ez du lortuko. Ez denbora gutxienez. Ke ba. Ez, kenduko dute. Hau, ezin dugu egin. Zeratuko gara honekin. Hau, errezago izango dela. Bale, adibidez, kasu honetan lehen hemen onago zegoen, baina orain onago dago. Osa, barra hau bete behar du ikusten duzun bezala barra
ez da toki batetan finko jartzen, ezartzen. Toki salda dezake. Ikusten duzuenez. Hau, asko zero beto, 23 egun batetan, ez dago bat ere txarto. Gero eta erangile gehiago gainera hartu gero eta beto, gero eta harinago, gauzak egiten. Berrota 6, berrota 7, berrota 8, hau asko zere hobeto. Asko zere hobeto. Hau hartu behar nuen hasieratik. Gero kontuz hilabeteen mobidekin, zenbat irauten duen hilabetea eta abar. Eta diaz, jode, behitu iruneko irurogeta sortzi, eta behatzi irurogeta amar. Oso ondo doan orain. Iaia, egun honetan bukatuko du. Egun honetan edo aurrengo bihar amunean. Eta sortzi irurogeta dela, eta bost, eta sei. Orduan, orain helduko dauneko amarrera, eta emango diegu develop. Ui! Gutxi batik, Hain heltzen danean euneko amarrera, euneko unera, barkatu. Eratzi. Hor, develop. Eta hori ikusten duzue, kasu honetan, barrau onaino ordu galdera, baina hau alda daiteke, baita ere. Barrau ez da zergatik horraino izan behar. Alda dezake. Posizioa. Baina. Baina nahiko hau askoz ero beto ez da baino, Hau askoz ere errezago. Doa. Ja, badakit. Ja, hilabete honetan nago egiten dugun, eta ez da jartzen garan egiten. Hau txikitsua zen. Eta gero bujak eta dana konpondu behar dizkiogu. Erreza ematen dugu, baina ez pentsa, ez da batere erreza. Hau txarto egiten baduzu, ojo, ez da batere erreza joko hau. Erreza ematen dugu, baina, erreztasuna kontuz. Ben, izan dugun hasiera txerrarekin, ja nahiko markatuta dekogu mugimendua, bidea. Vamos a ver, eta mazazpilo, eta mazortzilo, eta meretzi. Tamar, arrogei, tamar, eta egun. Orain promateit, eta orain hasiko da bujak konpontzen. Usten duzuenez, pila bat bug topatu egin diztu. Eta release, eta listo. Eta urerengo lana egin dugu. Nahi guaz kontratuetara berriz, eta bilatzen dugu beste lantxo bat. Jo, greta, gehiagia da. Adibidez hartuko dugu hau. Accept. Eta venga, lanera. Euskal zikik eriz dekogu zera, baina bueno. Haineltzen da, eta azten da hor jota fuego. Tipo nahi, gu garen pertsonaiari zenbat ordaindu behar diogu. Saleri 0, orduan zergatik sartu nahu hor. Honegatik, kasunetan, hogotala bilabetetan. Bale. Ondo. Bueno, hor da gure pertsonaia investigatzen pizkanaka, eta ditartean Quantos SBs. Vale, ematen du pizka bat. Vale, ez dira jauzi frimak oraindik, baina jausten badira parkatu. Nire internet konexio kaka da, eta gero badeko gure ikusten duzunez fama, ze fama dekogun, eta guzti hori jo, euneko 12 bakarrik, hau txartu aterako da.
berriz ere. Hau ez du denboran bukatuko. 0,7. Baita ere ez nahiz oso ondo enteratzen eskakizunetaz eta abar. Kauen. Katxiz, hau emango du denbora asko egiten. Eta atzeratuko da. Baina, bueno. Bukatzen badu ni tan mal. Batak, lau biak, hirurak, laurak, eta bostak. Taran pasatzen dire egunak joko honetan. Aurrera eta atzera. Eko 50, hilabeta bukatzeko zorian dago. Gainera hori hilabete erdian hartu dut eta hori ez da inoiz ideia hona izaten. Beti saiatu saiesten kontratuak hasteko eta bar, hobeto hilabete hasieratan erdietan baino. Kauen, ura botan naiz gainera. Ze fresko. Nuko 72 doa ja da. Ez dut uste hilabete, ez du bukatuko denboran, atxeratuko egingo da hilabete bat edo bi, baina bueno, gutxienez egingo du. Joder, eske da super txarto. Super txarto. Hilabete tardi behar izan du bukatzeko. Eta tardi ez hilabete. Ritmo honetara hilabete. Hilabete tardi bai. Estan erdizka zegoen beste hilabetea. Eta landare ez du bukatuko gaur. Biharamunean bukatuko du. 94. 8, 99. Katxiz. 99,90. Egun. También develop. Joder, gainera maiera araño. Me cago en 10. Ze txarto. Pizkat harinago doala ematen dau. Landare ez dut uste bukatuko duenek. 2 egunetan. Hora extra gehiagi dira, beharentzat. Pizkat signuta dekogu sarrera eta bar, baina bueno. Pues du bukatuko nire palo. Nire palo. Nire palo. O sea, no. Jode. Uneko 22 doa. Eta listo, hilabeta bukatu da. Hilabete atxerapen batekin, kendu digute hor dirua zera. Hemendik eta bar. Eta ingo duguna izango da kontratatuko dut. Manage staff ez mantenimenduko bat hori pizkat gauritzeko temporali eta holan adibidez lan egin dezala da torta pizkat garbitzea dena pizkat elegantea guzteko neko eta mar
Eta gure hilabete atzerapenarekin, hor goaz. Zoaz oso ondo, ez gara oso ondo, hasi. Zera gogorra. Bizko bat txata, baina bueno. Batzutan. Ematen du hau, bizko bat ja, harinago dola, hobeto. Neko 50. Gaur hemen, egia esan da oraindik ez dut inoiz izan, baina hau da erosteko beste enpresen softwareak eta alakoak menu hau. Hemen begiratzeko hori, prestamoak eta guzti hori, langileak kontratatzeko, eta hemen gure software propioa investigatzeko. Ulertuta dudanez, pilo bat dirua kostatzen duela. Beraz, zaila izango da, esposatzen dut, edo denbora asko beharko da hori egin ahal izateko. Eta berandu goaz, nahiko berandu ez dakit ez da hilabete honetan lortuko duen bukatzea. Uste dut ezetz. Bi egun gehiago geratzen dira eta ez dut uste hilabete honetan bukatuko duenik. 15, 16, 17, 80 gutxi gora bera, eta piku, 80 piku. Ez du bukatuko hilabete honetan, pero ni por el forro. Pero vamos, pero ni por, o sea, esaten duenean ni por el forro, ni por el forro, o sea, ez da nahita, o sea. Tamabi bihar bukatuko du hau eta gero ja geratu dako da justo ulengo hilabetean bujak eta bar konpontzeko. 6, 17, 18, 19, 80, hori gaia laurak dira, jokoan, promoted, eta ja zeran duan hau. Gaur ez du bukatzen argi eta garbi. Eta justo bide gara hor. Prestamoaz. 5.800 oraindik bakarriko horrentzeko. Hor da zuzentzen bugak. Eta 40. 60, 70, 80. Gutxenez, bukatuko dugu kontratua eta dirutxo bat eramango dugu poltsikora, osea hori minimo. 18, 19, lileiz. Osea, gutxenez dirutxo bat eramaten dugu. Lotzen dugun great, good, bad, mediocre, palo. Egingo dugu hau igual. Hau denbora bukatu duguna. Game assets. Frogatuko dugunekin. Ea zelan. Baina zer esaten dit oso ondo ez garera joango. Aber egun baten uneko 6,6, uneko 6 gutxi gara gara, egun batetan zenbat denbora behar duen, oza zenbat egiten duen. Suposatzen dut gutxi gara gara uneko 10 igual edo. Piskat gutxiago. Piskat gutxiago uneko 10, baina piskat gutxiago hori putada gutxa da. Osa, emango duelako, esan nahi duelako, atzeratuko dala ere. Eta hori ez nago egiten nola baiteko gerraziarik. Porque fakturak be oraindu behar dira eta lanak atzeratzea be
guretzako fama txarragoa esan gure dau. Gainera ezin dut hau itxuli, diruz justo nagoelako, eta orduan, itzultzekotan, negatibo geratuko naiz. Neko eta hamar, hau ezin dugun hartu, hauetakoak. Behar bada langile espeziaturen bat beharko dugu. Segin geritaz momentuz, pues bueno, naiz larrituko. Esto kendu dezakegu lan klikatu hemen. Adibidez. Gure saldo ditugu akzioak eta bar. Ondo. Momentuz ez du merezi, nik uste. Momentu batetan, arazoetatik ateratzeko, bueno. Se txarto. Se justo. Ez dugu lortuko, Ez dugu lortuko, neko 62. Azte honetan hau bukatuko du. Eta gero hilabete bat edo atxaratuko da. Garrantzitsuna da, diru sarrerak izatea. Naiz eta pizkat atxeratzen joatea, utxenez, diru sarrera horiek izatea. Aurrera joateko, naiz eta geldoago izan, aurrera joate hori bukatu da pizkatxo bat. Bai, berde geratu da. Hola, kolorradetakoa. Honeko 75. Honen eta meretzi, laugarren eguna, bigarren hilabetekoa eta atzeratuko da. Bai edo bai, nabaritzen da. Nabaritzen da oso hauek, gainera atera zizkigun kontratuak, nahiko txala gure pertsonaiarako direra. 90. Ez du bukatuko gaur, biharamunean baizik. Putada, Eta dian justo ditun kontratuak hartzeko, gogorrak izatea, hasiera oso gogorra ematen ari gaitu jokoa. Agost. Develop. Ezin dugu denbora galdu, gainera. Hau ja, ematen dago pizka bat arinago doala, asko zer arinago. Honeko 10 egin ditu pare bat ordutan, orduan egun osoan zehar nahikotxo gehiago egingo dau. Asko zere gehiago. Honeko gehia edo. Eta marra jaztut uste, baina gehia lasai. 18. Ez dago txarto. Atxatuko gara bari, hilabetetxo bat edo, baina bueno, ez da txarto, Hau gutxenez, zatitxo hau, hasiera gogorra izan da, baina hau pizka bat harinago doa. Progresoan nahi dau basak ondo egin dituela, suposatzen dut. Ez eta zaila izan, nahiko ondo egin duela hasierak edo. Gero egin dezakegu jokalaria, pertsonaiak bidali ikasketak egitera eta holan joateko toki ezberdinetan espezializatzen edo eta horrelakoak. Ez dut inoiz bez egin, frogatu behar dut baita ere. Hain pizkat justo gabiz diru, honekin itxule aldugun eta pizkat lasaitu eta horrelakoak. Eta, desbugatu da. 1.200 falta zaigu ordaintzeko. Gero eta bidoa.
No, osea, gaur igual, egun honetan iaia hortik ibiliko da, bukatzeko. Eta 8, 9, Piskat gutxiago lan egin duela bat ematen dit. Tamabi, Mairu. Baten lan gutxiago egiten dabil, Amaiera gustatzen ari zaio asko ere gehiago. Zazera nahiko harina. Letzi. Gero baina kontratzen ari naiz autobusaren ordua sartzen justo lanera sartzen den orduan. Gara, ezin du kontrolatu adibidez jartzea, terditan. Hori primeran egongo litzatekera jarri alizatea. Hode buak ja zuzentzen. Hogei bug. Figatzen basarie. Autobusa datorren orduan ez dator bederatxetarako. Bederatxeak eta 4 denetan. Ez da asko, baina jode, sartzen den bitarten eta bakatzen du iaia 50 minutu hor. Eta bug. Eta release. Ondo, 3.000 eta piku, 6.000, nik uste dut. Aguantatuko gara bizkatxo bat, baina behitu, mediokri. Hau adibidez, bai, ondo egingo dugula. Hau primeran egingo dugu, ikusiko duzue. Hau zein ondo egiten dugun. Fijatu, Bostetaraino eta 12. Osa, egun batetan hau egingo du, la hostia. Hau bai egingo dugula ondo. Hau bai. Horregatik, hasiera izan behar da, mediokrekin, eta gero jendea lortu enean, pizko bat nivela joan igoltzen. Claro, gertatu segunda izan da, hasiera supergogorra izan da, eta eman digun denak, lan guztiak izan direra onak, primerakoak, eta orduan izan da, azteko, supergogorra. Supertotxako horazteko, y es como, ¡plas! Kaka. Beitu, 50, ja da. 6.000. Vale, ondo, 6.000, ezago txarto. Demetzi. Eta iaia. Primeran. Eta ordua, ateratzen. Zer nago, 50 minutu, vale. Primeran. Orduan hau aurrera emango diogu. Beitu hau, zein ondo egiten duen lan honekin, besteekin konparatuta nivel asko ere basuagoa da, eta ez duen ez eskatzen kriston nivela, nabaritzen da. Asko gainera. Asko. Doan astotetan zeharia bukatuko dau fijo, lana, seguro. Meretzi, osea, hau jaia bukatuta dago. 2 egunetan gehiago nik uste bukatu duela. Hogei. 50. Da, la tomamos, eta zazpi, la tomamos, egun, eta promotet. Paren bujak zuzentzen. Ama sortzi, eta release. Eta marmi orain kenduko dugu, hau ordenduko dugu, 1.300 geratzen zaigu, estande batetik egituko dugu garbitzeretxo bat. Ordu bietan etorriko dana. Eta behatuko dugu nola duan vale, osea, hautatu behar dut eta edukiz never eta hautatu behar dut
non edukatu, badibidez, artean, bide, eta, baina pilo bat denbora da. Ez, bale, ikusten dut. Hilabete bat. Eta notatzen dut zen bat, hilabete bat, hilabete bi, eta 3 hilabete. Eta hilabete bat dira, 1600 eta piku. Ontuz ezin dut asko nartu hau. Posik dago. Vale. Ondo doa. Ea, dekogun, behitu hemen ditugu eske hau bai, orain azteko, bai, mediokak ditugu, jode, hau bai, honekin bai hasi algarera. Lanean, hau beste goza bat da. Orain bai hasiko gara pizkat goruntz egiten. Eta lau ja, osea, hau ja bai, osea, hau beste goza bat da, ja. Jode. Nabaritzen da ezberdintasuna, pero baina pillo, osea. Gero, adibidez, hormak eta abar margotu aldira, eta, bueno, efektu txudatxu jarri, bai, momentuz ez naiz horretan asko molestatzen. Pizkat, nahi duena da jokoa kontrolatu gehien bat, eta pizkat ikasi nola doan. Ez dela, azteko ondo ematen badizu, hori, kontatu simpleak eta lakoak, ez da beste munduko ezer. Claro, guri eman digun hasiera izan dela super gogorra. Izan dela super gogorra. Pues claro, ezin izan dut... Ezin izan dut hobeto hasi, osea, eman digu hasiera super komplikatua. Gero eta 7... Hogei, eta 10... Eta 900, promotez. Eta gaina hasiko da zuzentzen. Eta orduan, primeran gainera amaituko duelako justo lehenengo egunean. Primeran dago. Release. Hartuko dugu beste etxo bat. Jokre. Guz. Great, hau ja gehiagi da guretzat. Egingo dut nada bidaliko dugu ikasketetara, adibidez, orain. Artistan eta hilabete bat. Adibidez. Bidali dut, ez da, orain dut, bai. Horian bidali diot ikasketak egitera. Igual eguna amaitu estetik joaten da. Ez dut inoiz egin, hau ikasketak bidaltzena. Txutzen da, baina teorian, what? Beto du, osea... Ez dut horretzen oso ondo, baina, bueno, osea, egin ditu. Abartuko dugu. Sartu berriei, Software Inc. deitzen da joko hau. Helburu da gure software enpresa sortu, gu bakarrik, bale? Eta, bueno, izan dugun hasiera pizkat gogneko gogorra izan da, baina, bueno, momentuz, asko zere, osea, hobeto egin du, ja, gaitu ematen kontratu asko zere simpleagoak eta eskertzen da. Segun nun baiten egiteko
ez dakit nun. Marketer. Beto benezko talde ditugu adidez berezeki batzuk. Espezifikoki. Orain txertan gure kontatu gehienak. Muztut programatzaileak direra. Programatzekoak eta bar. Bide arte. Hau da, eskatzen duena. Edo, uste dut. Analitzatu clock, thermostater, motor, user interface, bau pizkat adibidez, programazioa izango litzateke. Suposatzen dut. Bardin. Olako... En fin. Hau bukatuko dugu. Eta behar bada, hau bukatzerakoan ja hasiko gara bigarren pertsona bat kontratatzen. Ez dut nahi bez zulora bota ialo loko, baina nik uste bigarren pertsona bat kontratatzeko momentu edo aldo zaigula nik ondo goazelako. Ja nik uste dut soldata bat ordaintzeko kapazak izango garela. Nik uste. Ez dakit ze punturaino hori posible izango da. Nik normalean hor jazten naizean batekin gutxi gora bera aurrera egiten dut. Birekin joan naiz pikutara. Bi pertsona kontratatuekin. Joten zaidala. Orduan joango gara frogatzen. Pizkanaka. Ja, hori gero euporrak dituzte eta dana. Osea, nahiko ondo eginda dago. Zuetxak nahiko bitxiak dira, osea, hauek ez, baina zuetx hauek nahiko bitxiak dira nola egiten dituen kubo antzekoetan. Baina, bueno, polita da, estiloa eta ez dakit, polita da. Gustoko dukat egia esan da. Egin erlazatzen da, edo, ez dakit zer esan. Jau bukatzeko zorian daukabe. Eta jau aurreko hilabeterako, garatuko da. Eta 0 eta 7. Horren denbora nahiko txogaldu dut, ez naizela kontratu. Osak azaltzen, eta nire burua joan egin da. Hortze. Eta buruak zuzentzen. Ondo, hilabete honetan. Que bueno. Que bueno. 2000, igual, alde batetik hartuko dugu gerbitzaile bat. Hola. Eta bestalde batetik high employees hartuko dute programadore bat sistemetan eta 180 adibidez. Eta hemen ja mugitiraren sarearioak nahiko altutxoak egia esan da. Eta bizat bilatu behar dugu, kalitate prezioak gero egin ditzakegu adibidez, entrevistak, gastatzen dugu 90 diru, eta dugu adibidez ikusten dugu pizkat, tristea dala, hau pizkat hobeto izango da, ziorazki. Bueno, antxekoa ez, compatibility, hau adibidez, nahiko ondo joango litzateke gure taldean, eta hau ez, naiz eta hau pizka bat, hobeagoa izan. Hau kompatibilitatea txartu dauka, baina hau ja asko zero hobeagoa da. Eta hau, super txarto, baina hau, klar, hau da, super ona. Hau nahiko ona da. Hau super ona da, bez skill, tal. Hartu dezakegu hau. Hartu dezakegu hau, eta pizka bat,
Ordaindu ditzake jogu zera. Hemen azteko ja, oneri, programazioan, hilabetetxo bat, espezializatuko dugu sistemetan, eta emango dugu pizkat, edukazio pizkat ja, azteko. Nik uste ondatutuko zaiola, hau gabitzen du, eta ja biharamunean, dator langile berria, edo, vamos, urrengokoan. Gero esan duena hori ez gula, ez dakit non den. File details, select all, educate. Joango gara bitartean kontratu bat hartzen. Good, great, Vale, mediocre. Bilabete, mediokrea da. Saiatuko gara hau egiten. Bilate ditugu gainera, orduan, nik uste kapaz izango dela, eta gero ez dakit non dan. Funds and insurance account. Abeitu, hau guzti hau da, sartzeko eta jende gehiago etortzeko eta abar. Non jarriko diogu adibidez hemen. Eskatzu bat gehiago. Eta orduan ba, ja, hau guztia pizkatigo da. Eta horrik egiten diguna da gero jendea gehiago erakartzea gure lanera. Eta nahi ala ez, ba, horrelakoak ba, nabaritzen dira. Orduan, orain erazio hartugu, nahiko txadiru, 3.000 eta piku tipoaren soldata ez da gutxi, ez da gutxi. Vale, emango dugu pizkatu gutxiago. Orduan ez dekogu gure taldean? Bai, bale. Pizkat gutxiago eman diot. Baina eske nahiko txo da, programatzaile eskatzen duena. Baina ez dator. Zergatik ez dator kaita duelakoa. Zergatik. Torri gara salera lanera. Kabroi. Alakoa. Es que justo igual, negua. Igual ikasketak izango dira, bidali dugunez hilabete bat ikasketetara. Ba, behar bada izango da hori, ez dakit, galdu, mentxe. Jode, galdu dut, segundu batetan galdu dut segua bistatik. Bueno, ez doa txarto, hilabete ditu, hilabete bat. Hemen txarto egin dudan adibidez izan da hartza justo azkenen egunean. Itxan beharko nuke, urrengo egunera olain ja azirateteko eta uste ala ez, abantai hori 2 hilabetetik 3 hilabetetara nabaritu egiten da. Ez nik hemen txarto egin dut. Zagatik ez dator bestea, tio. Bar zaitu gula lagun. Zure enpresak bar zaitu. Igual ikasketak izango dira zure azkin nik supusatzen dut. Osa, honekin ez doa, doa, ematen izko ikasketak, baina ez da joaten. Baina bestea joaten da, ematen duenez. Ez dut oso durertzen, ikasketena badin atxut. Baina, bueno, a ver. Ea noiz baiten datorren tipoa. Etorri beharko litzatekelako, kontatatuta dago, osea, bere soldata ordainduko dugu hilabete amaieran, ikusiko duzue. Igual, justo
Ez dakit. Ez dakit oso ondo nola doan hau. Teorian ikasketen gatik bada bihar itzuli barko litzateke. Ea datorren. Beitu, bai, ikusten. Vale, primeran. My salary was cut. Bueno, lasai. Igo gana da garbitzaile bat bota, bidali. Batzutan gertatzen da lagun. Osea... Alandare lan hona egiten baduzu... Noa daritzen den bigarren pertsona, osea, gaina programatzaile hartu dudala. Eta ez da horren deskantzatzen, tomar por saco, hori da zaidan da gustatzen, ezaki zeratik olakoak egiten duten. Taren bera bakarrik dator, pero ki cojones. Osea, etorri da egun bat eta ez da... Oporretan, baina orain hasi dela lanean. Ez daukara ez da baimen egia ia oporrak hartzeko, no me jodas. Nahi ala ez. Zergatik, tío. ¿Qué me dices? O sea, está jefe Adela, ez dio ezer esaten. Flipatzen ari naiz, benetan. Amaitzen duten hau. Joder, irumia zazpireun, tu. Eta orain sistemetan super ondo dago. Ikasketak super onak dira, ez pentsa. Jorsari, ez da izan moztuta, nahikotxo eskatzen ere zaude egia esan da. Nahikotxo. Eta beskiatzen da egun erdia hor sopando. Bueno, momentuz, ez da irumia zazpireun baino gehiago. Aguantatuko dugu pizkatxo bat, tipo honekin. Ea lana bukatzen dute, ez dute bukatuko, porque claro, egun erdia ematen dute... Ematen du loseko, osea... Atxeratuko gara, berruz atxeratuko gara. Vale. Osea, ni flipago egiten du, tío. Orda estelanean, gogor, ondo. Jotak irabazi arte. Igual programatzaile hartzearena... Igual hemen gutxire kaleratu behar dut. Eta fastidiatzen dago ordaindu diogulako ikasketak, baina, joder. Ematen orain nahiko lasaitu dela tipoa. Gusten hori moskatzen hau pillo. 3 ordu geratzen da hor lotan. Eta horrek faltura basatuko digu, baina pillo. En fin, a ver. Errogei. Eta 3 aldu dira. 2.200. Ilabete honetan ez dute egiten, fastiatuta gaude. Baina nahiko fastiatuta. Ja, egin behar ditut komunak eta
horrelakoak, zeren eta hori nik uste dut afektatu egiten diola. Baina, bueno, egiten dut aldudana, dauka diruarekin, klaro. Horretxateke nahiko horrelakuntza ona, komunarena eta guzti hori egitea. Gure pertsonaia dena ez da kesatzen, baina besteak, ba hori. Hirugarren eguna, indezakedana da kreditu bat eskatu hori egiteko, justo. Neko 61 goaz. Ai, ama. Ikusten nola, hau ja pizkat, hemen ja pizkat txartagoa noan. Ez dut ondo kontrolatzen joko hau ez. Osea, hau pizkat eskotatik joaten zait beti. Ondo eta gainera oporretan joan da. Osea, super txatxi. Botata utzi gaitu. Osea, nik ez dakizi momentutan, hasiera pentsatzen, hilabete bat lan egin ostean, oporrak dituela, osea, hilabete bat pasatu dela, bakarrik, osea, ez duzu, bizitza realean hilabete bat lan egin ostean, ez duzu oporretako baimenik. Ez 60 gehiago, ostia. Onartuko dut eta lan hau bukatzen duenean kalera doa, osea, vamos. Osea, kriston dirutza da. Eta ez du ezer egiten tipua. Gainera komunarena eta bar dugu, vamos, asko zere gehiago. Kreditu bat eskatzea behartuko nau. Hilabetea bukatzekotan dago eta kreditua beharko dut, bai edo bai, ikusten dut. Osea, ikusten dut. 1000 eta pikukoa gainera. Kanpora doa, kanpora doa bukatzen dugunean lan hau. Ez dut nahi taldean. Eunekoa eskatu dugu. Tipo hau lan hau bukatzerakoan kalera doa. Osea, kriston atxerapena deko bere Rusia, osea, no fastidies. Vamos, kanpora doa fijo. Osea, no fastidies, euneko 80. Ixilik egon. Osea, ematen du egun erdia lotan gainera. Osea, ematen du etxan ezin dutela txiza egin. Benetan. Osea... Jode. Nik ez dakit joka, osea... Komunak existitzen dira zuen etxetan, ez dakit, nik uste dut. Eta 18... Eta 19... Joder, gutxi batik geratu dira hor, me cago en la hostia. Eta... Tamabos, 96, 97, 18, 19, 100. Venga, Antonio, testeatxera ja bingoz. Vamos, bujak, buj, pi, ateratzen ari dira, beitu, egun baino gehiago. Programador de... Egun dogei eta hamar. Programador de nori. Egun da 50, 60, 100, berrehun pugetara helduko gara, benetan.
Bai, berrun bugetara helduko gara. Ronda zazpi. Osea, programador de... Eta hor usten dut. Release. Karo. Berandu izan da. Bale, orduan, langileak, hau. Zeu. Fuera. Osea, así de simple. Osea, ez zaitut... Osea, bai, mesedes. Hemendik joan, pero ya. Yes. Osea, ez dut nahi hori da. Orduan, orain daituko dugu garbitzaile bat. Tartuko dugu gogoetako kontratutxo bat. Good, great, mediocre, hau adibidez. Agur, agur, agur. Kaleratuta zauduela nire bizitzatik. Vale. Ez que bestela, ezin dut bestela. Bitartean, duela aspaldi ez dudala behiratzen. Zeo zer komentatzen duzuen, edo zeo zer horrelakorik. Bai, a ber. Bai, ez dakiko nola doan. A ber, bai, orain. Barkatu, orain txertan ikusi dudalako. Vale, orduan. Jokoa, nola funtzionatzen duen, nola doan. Helburua da, a ber, nola azaldu dezaket. Nola doan, a ber, eman segundutxo bat pentsatu behar dudala. Vale, zuk eraikin egiten duzu honekin, zuk eraikitzen duzu hemen, badibidez kasunetan egin dut hau. Ez? Eta orduan, behin eraikin hau eginda, jarri behar dira barruan, eraikinen barruan, ez? Objektu batzuk, mailak, ordenagailuak, aurkiak, argiak, berogailuak, landareak, eta abar, bizkat, tokia, lan egiteko tokia, egokituz, bale? Ordun, momentu horretan, langilea doa, ordenagailura edo ez, asignatzen diozunez, talde bat, kasu honetan, doa talde horrek lan egiten duen tokira. Vale? Eta behin hor, menu honetan, desarrollo taldu dezakezu zure softwarea, ulertuko dukadanez, nahiko komplikauta dena eta nahiko garestia, eta bestalde batetik, kontratuak hartu bat dituzu. Vale? Egin dugun hau dela hartu dugun kontratu bat. Beratzen dituzu, daude kontratu bakoitzeko, daude gauza ezberdinak pizkat kontratu bat dituguna, girela, taldearen tamaina, hilabeteak, zer behar den, zer eskatzen duen, nola izan behar den amaiera, adibidez, izena, eta gero, ematen dugu accept work. Behin accept work emonda, hau jartzen zaigu hemen. Bale, hemen taldea, normalean, hemen tardea, momentuz bakarra dekogunez, hori asignatzen da automatikoki, baina beste eta asignatu dezakegu, lana utzi, eta gauza da langilea doala, edo langileak doaztela lan egiten, ez? Eta barra hemen ikusten dugu daude hiru fase daude, bale? Softwarearen diseinuan hiru software daude. Kasu honetan diseinua orain gaudenean hurrengokoa dela beta eta gero ja bugak zuzentzeko garai hori eta bar. Beta ustu dira bigarren ez daukat oso ondo jakite izenak. Orduan, ikusten duzuenez, langileak lan egin aurrera joan ahala, barra hau igotzen doa. Eta heldu behar da lerro honetara. Lerro hau esan gure dau 100%, bale?
lan guztietan atzen diren lan guztietan lerro hori toki berberan dago? Ez dago zergatik. Batzutan egongo da hemen, beste batzutan hemen, beste batzutan amaieran, beste batzutan orain dagoen tokian, eta bar. Hori aldakorra da lanaren arabera. Orduan, behin, barra hau ona igotzen denean, bale, guk eman behar diogu develop. Eguneko nuera kasu honetan, nahitzen dauna, eta ematen diogu develop. Eta orduan sartzen da, bigarren fasean, desarrolloaren bigarren fasera. Bale? Eta gauza berbera, bargaldu behar da lerroraino eta bar, eta orduan, guk eman behar diogu beta, uste dela agertzen dena, eta azten da bujak zuzentzen. Eta bujoan normalen izaten da maieraraino. Gero eta buj gutxiago, gero eta hobeto, diru gehiago irabazten dugu, normalean buj bakoitzeko negatibo bat dago, berandu entlegaltza negatibo bat dauka, eta horri guztiarekin zuzaz lertzen fama eta lakoak, eta lan hobeagoak, eta bar. Gero, ikusten duzunez, menu ezberdinak daude, nun lagiak hartuak dira, gure finantzia temak hemen kontrolatu, eta marketingen burtsa eta guzti moeda, burtsa, erosteko akzioak eta moeda guzti hauek. Hori da gutxi gora bera, ez dakit oso ondo azaldu dudan, egia esan da, nahiko torpea naiz, hausak azaltzeko, ez dakit oso ondo azaldu dudan, igual jakin nahi duzuena edo, ez dakite, komentatu mesedez ondo azaldu dudan, ez duan ondo azaldu edo dena delakoa mesedez, porque nahiko torpea naiz. Orduan, pizka bat, hobetzeko edo justo ulertu ez didazuena saiatzen hobeto azaltzeko edo horrelakoa. Ai, seku. Hori da gutxi gora bera. Gero ez daukat, neube ez ditut ezagutzen menu guztiak, ez ditut alako menu guztiak ibil, ez ditut menu guztiak ikutu, orduan ezin dizuet esan menu bakoitza zer egiten duen, hau adibidez dirua sartzen duzu, eta egiten duena da jendea erakarri, gero, bilatzen duzunean jendea bilatzen duzunean jendea lanerako egiten duena da jendea erakarri, menu hori, hemen hori, kontratok eta kontratu berriak, taldeak, hori langile espezifiko batzuk, hemen garbitzaileak, mantenimendukoak eta alakoak, kontratuak, egin ditugun softwareak uste dut, softwareak egiteko, zerberatzen eta abar. Eta dira servidorak, gero servidorak edo iraldia, mantendu ditu gure servidoreak, bidez lan talde batzuk edo talde bat edo lan egin behar duenean, eta toki ezberdinetan dago, servidorearen bidez hobeto lan egiten dute, eta lako gauzak. Orduan, badaude horre, atxerapena berriz, mekagoen la ospera, badaude horre gauza, menu hau data, menu hauek ez ditut oso ondo kontrolatzen. Orduan, esan, mesedez, zer espezifikoki ez baduzu ondo lertu, eske, neube joko ez dute guztiz ondo kontrolatzen, orduan, gutxi gora bera, hori da kontatu aldu dana, didaki dana, iaia betonetan bukatzen dugun lana, eta hori lortu dezakegun. Hombre, eskatu dezakete kreditu bat hainbat hilabetetara, ez nuke nahi. Egia esan da. Etzi promoted, hori da promoted, eta orain hasten da bugak zuzentzen, ja biharamunean. Egia esan da ematen duena baino oso ere simpleagoa da, benetan. Oso komplikatu ematen du, baina ematen duena baino simpleagoa da nik uste. Komplikatua da berez, jokoa komplikatua da. Baina ematen duena baino asko zer errezagoa da. Mediokre, hau hartuko dugu.
Hau hartuko dugu. Hau askoz hobeto joango da nik uste dut. Lortzen dugun diru pizka eta aurrestea eta komuntxo bat hortik montatea. Uneko hogei, konprobatuko dut ia zer komentatzen dira zuen. Ez, bale. Ondo. Orduan. Zakit oso ondo, benetan, ez bat naiz oso ondo azaldu, mesedez, esan, espezifikoki behar duzuena saiatzen azaltzeko, ez nizilako munduko berenak gauzak azaltzen, benetan, mesedez. Komentatu eta esan, zer falta da zaizu hor espezifikoki. Ulertzea edo dena delakoa, mesedez, benetan. Zut nahi inorez ulertzea, ondo ez ezer horrelakorik. Ez azpigarren eguna, bukatzen doa. Obliko gara, mekauen. Bueno, ez doa txarto, Bihar hori ibliko da bukatzeko. Eskat justo ibiliko da. Nahiko justo. Gero adibidez, sartu eta irten egiten diren orduetan kontrolatu alduzu. Behar du aldiezu pizkat gehiago lan egite. Osa, ordu bate gehiago hori kontrolatu alduzunez. Adibidez nik orain, esaten dut taldena. Taldeu nahi dut, ordu bat lehenago sartzea. Sortxiretan sartzea eta bostetan ateratzea. Orduan, teorian sortxiretan neltzen da, eta lanean hasten da. Eta egongo da, teorian, bostetar arte. Nik uste dut, bederatzi bost edo nahiko ondo dela, ordu goiek. Bizkat eguna aprobetsatzeko dira bederatzi ordu. Ordenagailu baten aurrean. Ikusiko da. Hombre, nabarituko da gehiago lago egiten duela. Askoz ere gehiago lan egiten duela. Noskin nabarituko dela hori. Hor. Eta hori igual salbatu egiten gaitu. Bat gehiago lan egitea, nahi du esan. Gaitu, ia, behatzeak 10 gutxitan jartzen da lanean. Nahi ala ez. Lan egiteko ordu bat gehiago da. Neko 60. Laugarren eguna, bukatzen dago, bukatuko dugu. Azkenean, babeitu, hau zabartu egiten gaitu. Bukatuko du orduan, nik uste. Osa, garaiz bukatuko dugula. Honeko 84, ondo. No, 88, 89, 90, osgarren eguna, bai, garaiz bukatuko dugu hau. Eta horrek posten hau, 5.000 euro iragaztea. Bueno, guztui posten gaitu nik uste dut. Bugak zuzentzen, ez du bukatuko gaur, baina baitu, 18 topatu ditu. Hori da, primeran, liliz. Bale, lehituko dugu garbitzaile bat, pizkatxo bat. 7.000 eta piku. Hau ez, itxoen, hau itzuli dezakegu. Eta hau, bat, beto, hau, pizka bat beto egun bar da. Zenena bi egun falta dira, azte hau bukatzeko eta ez nuke nahi. Jo, semilla dira. Saiatuko gara. Saiatuko gara hilabete bat eta 2 egunetan bukatzen. Ikusten adibidez, bestean hemen segun eta honetan hemen dau. Orduan denbora gutxiago eskatuko digu, hori egiteko, hori bukatzeko adibidez. Igual komplikatuagoa da, izan daiteke, ez dakit. Ez dakit nola joango dan hori.
Ikusten duzunez hori, askoz lehenago dago. Ea den garaiz bukatzen dugun eta holan, bidali dezaket pizkat gehiagonek, pizkat gehiago ikastezala, badiz programazioan edo. 6. Eta gero ere ezten garen komuna eta guzti hori egiten. Bueno, ordua, bizenaka, ez dakit ez da zenbat goazen zuzenekoan, zenbat denbora. Ostia, ordu bete, ordu eta erdi, iaia, wow, joan zait denbora. Benetan lagunok barkatu hain berandu konturatzeagatik, toki izango banu, bigarren pantaila bat jarriko nuke, eta ondan izango nuke, jarrita YouTubeko zuzenak egiterakoan YouTubeen bidez, YouTubeko webgune hori izango nuke ondoan irekita, eta holan ikusi ahal izango nuke zuzenean bigarren pantailarekin. Ez daukat, nire mobila da, ordenagailua daukadan tokian, ez daukat bigarren pantaila jartzeko espazioa, ez daukat. Eta hori asko fastidatzen nau. Horregatik, genunen baten, etxe propioa badaukat, ordenagailuaren maila haunditxoa izan beharko da, bi monitore sartzeko bai edo bai, osea, falta gabe, bi monitore egon beharko dira, falta gabe. Bai edo bai, egon behar dira. Eta bueno, hau da softwareink gutxo gara bera. Espero dute gustoki izatea, benetan. Joko nahiko bitxia, alfan dago. Pizkat itxeron barko da ikuste, 12 euro alfa baten gatik pizkat pasatu egin dira. Baina, bueno, nik uste dut be, pizkat itxeron barko dugula zeran ematen duten aurrera, eta abar. Ipuinta oso ona dauka. Ondo egiten badute emaitza oso ona emango die. Baina, bueno, ea zelan duan mobita hemendik aurrera jokonekin. Eta nor dakien unen baten, Minecraft duen fama lortzen duten. Ezin dugu hori jakin egia esan da. Berbada lortzen dute. Jokoa nahiko bitxia dela. Nahiko bitxia delako. Egia esan da. Bitxia eta polita ere, oza. Eman dioten, Game Dev Tikonari, eman dioten tuerka buelta hori, kasu honetan, nahiko bitxia da. Eston tuerka buelta bitxia eman diote. Bai. Enuka malau. Eta ez da izan egun oso bat. Igual lortzen du garaiz bukatzen, Hor kriston martxa hasi du ematen alfan. Tia. Iaia uneko geta amarle egin du, egun batetan. Egun eta erdi gehiagoan garaiz bukatzen du. Garaiz bukatuko du, ez bada ezer gertatzen. Garaiz bukatuko du. Kasu honetan asko zer ez dakit ondo bez nola, porque kasu honetan abidez progress bitean eta general. Zigarren egun, hori biliko da, Hori biliko da, oso justo. Oso justo biliko da, Oso justo. Nahiko justo biliko da. Bukatzeko. Nahiko 84. Eta azkenengo eguna, garaiz bukatzeko, Zortzi, 89.
Tamar. Ua, ez du bukatzen. Dio, baina gutxi batik, Baina gutxi batik ez du bukatuko. Haze putada. 96. Hostia, ze pena. Gutxi batik ez domaitu garaiz. Hasieran oso ondo ematen zuen egingo zuela. Bukatuko zuela, baina, azkenean. Tío, qué pena. Hortxe. Kiriz. A ber, orain beste txo bat. Ego du beste kontratu bat gehiago eta utziko dugu, Hau adibidez. Latako dugu hauetako bat. Euskal garbi dezala. Kendu dugu kreditu ezta, bai. Ondo. Hau, asko zer errezago ematen du. Asko zer hobeto. General, gainera, general. Orduan. Hemen agertzen dena. Hau da, ez berden, desarrollatu egin bardana. Vale, ulertu dut. Vale. Klar, orduan gure pertsona adibidez bideetan hobeto dagoela prestatuta, argi eta garbi, bide edo generar dena errezago izango da beste guztia gaino. Horregatik igual programatzaile hartzea ez du asko merezi izan. Ulertu dut orain, behitu. Eskaso honetan, hau generar denez bakarrik, asko zer errezago egiten zaio. Egia da, tuit hori. Bera, zatu naiz Twitterren eta motako diut mezutxo bat. Ez, baina gustatu bazitzai zuen Napoleon Total Warreko zuzena errepikatu dezakegu beste egunen batetan, Gainera gauzak prestatzen nabil aurten oporretan noanerako zera. Emango dut aitaren portatila eta zaharra da, baina espero dut nire plana da eguneroko bloga egitea oporretan eta gero aitaren portatilaren bidez editatu eta igo, klaro. Txuen erantzuko diot mutiko ni. Larogeta mazazpi, tuita botatzen. Hori, botada, primeran. Hortxe. Larogeta meretzi eta, behitu segundu bukatu duen hau. Azte honetan bukatuko du, Ikusten hau adibidez. Bale, hori orain ulertu du nola doan adibidez ondo. Beto, orain azalduko dizuet hobeto. Hori adibidez. Guk, kontratu hartzerakoan, hemen eskatzen digu, adibidez, bide arte. Gu, behiratu kontratu behar du gure pertsonaiak zer duten. Gure pertsonaiak adibidez, bide artean, super ondo dago, super aurreratuta. Diseinuan igual ez. Igual orain egingo diogu ikasketa bat. Vale, diseinuan, baina bide artean. Ilabetetxo bat eta Stat Education. Taren hartu dezakegu hau. Eta super ondo joango da, bidez. Hemen, general da, bide artea da. Gure pertsonaia super ondo doa bide artean. Run hau super ondo egingo du. Osea, ikusten duzuen nola adibidez, hau, gure pertsonaia horretan espezializatuta dagoenez, hori primeran egiten du, adibidez, hori uste izan dela,
justo ikasketetatik itzuli dela, eta orain begiratzen badugu, adibidez, diseinuan eta artean super ondo dauka, super primeran, eta hori egiten du, como un tiro. Hau egiten du como un tiro, pero vamos. Osa, egun batetan egiten duela, pillo. Eta ikasketetan sartu diogunez hor justo azkenengo momentu, claro, igual pizkat bideetako programazioan ere sartu behar diogu, baina bueno. Hori da, ondo goaz. Gaiatuko dut ia zer esaten duzuen. Bez, ondo. Ordu eta erdi, igual pizkatxo bat gehiago eta ja utziko zaituztet, zeren eta nik be gauzakin behar ditut, utxa bat hartu behar dut, gero arratsalan lan egin behar dudala, diru irabazteko. Horra, naziko gara programazioa, joko mesalai, bai, nik ere bizitza daukat. Dutxa bat hartu behar dut, jan, eta gero joan behar naiz lauretan egon behar naiz landa egiteko, orduan, amabiak dira, eta, horriko naiz. Hilabetea pasatu da, zena gure langila, pizkat kostatzen ari zaio azkenean, General hau. Baina nahiko ondo. Eta gero bi ikusten dudanez ikasten doa lan egiten duen einean, erritmoan. Jode, ez du bukatuko, ritmo honetara ez du bukatuko, Hostia. Amar mila dira, bueno, naiz eta berandu amaitu zera. Naiz eta berandu bukatu, berandu bukatzen bat guztu terdia ematen digutela. Zona biltzarto. Baina, bueno, naiz eta erdien bomba, 5.000 dira eta ez dago batere txarto. Ordoa, 82. Zaion duen ikasketetan sartu behar justo momentu horretan. Katxixen la mar. Eta amar. Ja bukatzen duen hau gaur. Gutxigatik, baina ez. 85, 55. Haze txarto ze pena. 16, 17, 18, 19, eta ea zelan egiten duen hau orain. Ea pizkatarina egiten duen eta bukatu dezakegun hilabete honetan. Eta ja bai, ja nahikotxo, nik uste dut gorkoz, nahikotxo egin dugula, ordu eta erdi. Behar bada pizkat, zuzenekoa, bueno, eske, klar, zuzenekoak egiteko amak ez dagoenean etxean egiten dut eta pizkat bele ordutegira amoldatu behar nahi zorun, klaro, igual amarrak, azten nahi zen, igual ez da momenturik oberena, amaikak igual hobeto izango ditzatek, bueno, kasu honetan gaur izan da, lan egin behar dut gero eta ezin dut pizkat gehiago batxaratu, bestela igual amaiketan azten banaiz, honeteke mabiak ordu bateketara arte, gutxi gora bera dela jan ordura arte, ez? Eta nik uste dut, izan daiteke tarte hon bat, eta gero jan ostan gustatzen zait 3etan, 4etan astea, 5etara arte, 5:30, 6. Eta ez dugu metu garaiz. Primeran! Esterik gabe, hemendik utziko dugu ja, nahi godozu erekiko dugu komunak, lan ja bukatzeko. Erekiko dugu komunak. Adibidez, hau izango da komuna, atea, lehiotxo bat, argia, inodoroa, eta hori da basikoki komuna. Jarriko dugu frame bat. Erlojutxo bat baita ere komunean, zergatik ez? Ditu zeu katxo servidore.
Eta landare onditxo bat jarriko dugu. Eta listo, eta hori izango da gure komuna. Besterik gabe. Ba, hemen utziko dugun ikustu du ja zuzenekoa. Ja, nekotxo, goazela. Gaina nik be, gauzak egiten hasi behar naiz. Odun, ba, bueno, guztuk izan baduzue, bak izan baduzuen, eta besterik gabe, urrengor arte lagunok. Agur, agur, agur. Orduan ematen du. Ba, gaudela zuzenean. Konfabatuko dut, entzuten zaidala eta bar.